Kaixo, gaur Nietzscheren beste atal bat konpartituko dugu, konkretuki Apolinioa eta Dionisiakoa. Zein da galdera honen abiapuntua? 1872an Nietzschek tragediaren sorrera obra argitaratu zuen. Honek bere pentsamenduaren aldi erromantikoari hasiera ematen dio. Eta bertan Apolinioa eta Dionisiakoa kontzeptuak sortu edo erabiliko ditu Nietzschek. Hauen esan nahia ulertzeko, tragediaren sorrera lanean Nietzschek egiten duen planteamendua ulertu behar da. Eta zera esaten digu tragediaren sorreraren egileak. Aintzinateko greziar kultura aristokratikoa zen. Zergaitik Apolo eta Dionisio bi printzipioak uztartu egiten zituelako. Bi printzipioei bai esaten zien. Konkretuki, greziar antzerkiko koroak, musikak, dimentsio dionisiakoa errepresentatzen zuen, eta greziar artearen irudiek berriz dimentsio apolinioa. Honela, bizitzaren dimentsio ezberdinak errepresentatzen dituzten bi jainkoen arteko oreka zegoen. Baina, zer dira zehazki Dionisiakoa eta Apolinioa? Goazen espiritu Dionisiakoa zer den ikustera. Dakizuenez, Dionisio greziar jainko bat zen, landarena, ardoarena, neurrigabekeriarena, dantzarena, kaosarena, femeninoarena, iluntasunarena, desirena, aldakorrarena, naturalarekiko bizi batasunarena, irrazionaltasunarena, eta bar. Eta Nietzscherentzat Dionisioren bidez, greziarrek bizitzaren funtsezko dimentsio bat irudikatzen zuten. Bizitza bere alderdi ilun, instintibo, irrazional eta biologikoetan, alegia. Dionisiok Nietzscherentzat lurraren espiritua edo bizitzaren balio bereizgarriak irudikatuko ditu. Horregatik, Dionisiakoa eskutatzea edo mozorrotzea bizitzaren funtsezko zati bat ukatzea izango da. Beste alde batetik, Nietzschek espiritu apolinioari buruz hitz egiten du. Espiritu apolinioa Dionisiakoaren aurka dago. Apolo, greziarrek gehien gurtzen zuten jainkoetako bat zen. Tenplu asko eraiki zizkioten eta bere orakulura bere bizitzaren etorkizuna edo alderdi ilunak ezagutu nahi zituztenean joaten ziren. Greziarrentzat, gaztetasunaren, edertasunaren, arrazoiaren, poesiaren, orekaren, justiziaren eta oro har arteen jainkoa zen Apolo. Baina Nietzscheren arabera askoz gehiago adierazten zuen, hau da, bizitza bere alderdi argitsu, harmoniatsu, arrazional eta orekatuan. Indar primario eta instintiboei kontra jarriz. Arazoa, baina, Sokratesekin etorriko zen. Izan ere, aipatu dugunez, oreka bat zegoen aintzinateko Grezian, Apoloren eta Dionisioren gurtzaren artean. Sokrates eta Platonekin baina, mendebaldeko zibilizazioaren gainbera hasi zen Nietzscheren aburuz, eta greziarrek alderdi Dionisiakoa eskutatzen hasi ziren, legezkotasunaren eta arrazionaltasunaren mundu apolinio bat sortuz. Ondoren, kristauek platonismoa indartu zuten bizitzaren mespretxua guztiz goratuz, bizitzaren ukapena den jainko kristaua sortuz. Eta kristautasunak aintzinako Grezian zegoen moral aristokratikoa menperatu eta ordezkatu zuen. Honen ondorioz, Nietzschek espiritu Dionisiakoa errekuperatzea eskatzen du Apoloren kontra. Espero dut atal hau ondo ulertu izana, eskerrik asko zuen arretagatik eta ondo izan.